Eskerrik asko etortzeagatik, ongi etorriak, batez ere gure Juan Mari, baina gola Champions League, Juan Mari. Beha futbolista izatzatzen da lekoa gure ikusiko bezala. Baina esan, guretzako, plazer gantzia dala, hori badala hemen egotea, zuekin. 30 urte betetzen ditugu honetan, Pailazo talde bezala. Bueno, ikusten duzun bezala, nik aukeratzen ditut urteak. Egin hor dauzkatiru, bihar bost, horrema esazpi. Baina nire barruan dagoenak ez. Eta Pailazo talde moduan, 30 urte betetzen ditugu aurteak. Eta, bueno, datorren hilean eta ikuskizun berri aurkeztuko dugu, beste egitasmoak aurkeztuko ditugu, baina nahi genuen, 30 urte hau, bizkar borobila izan zedit, zerbait berezia egitea, eta berezia guretzat da, Juan Mari Irigoyenekin disko liburu hau kaleratzea. Bere ibilbidean zehar liburu asko idatzi ditu, guk horietako batzuk irakurtzeko plazera izan dugu, gure belaunaldiko eta baita ere nire seme-alabek irakurri izan dituzte eta dituzte bere liburuak. Eta liburu horien tartean badago metak eta komentak izeneko olerki liburua, aspaldian gure eskutara iritsi izana eta olerki horiekin gozatu genuen eta barre egin genuen eta zerpetxea eman ziguten. Metak eta komenta liburuan eta Juan Mari Irigoyengan ikusten dugulako haur bat, heldu bat, haur bat ere bai, munduarekiko, naturarekiko, Euskal Herriarekiko eta gure kulturarekiko eta hizkuntzarekiko ardura bat, kezka bat duena eta horri erantzuten dio. Batzutan, koinziditu izan dugu, hainbat ekimenetan, prentsa horrekotan, Euskal Herrian, maiz egiten diren horietako batzutan. Baina horretan gain, bere lumarekin ere, modu kritiko, ironiko, alai, humoretsu batekin, bere pentsaerak eta sentimenduak adierazten ditut. Metak eta komentak hori, aspaldian irakurrita esan genuen, kontxo, hemen egin daiteke zerbait musikarekin batera eta Pailazokin batera eta 30 urte urrena betetzen dugu honetan. Opari bat egin genion Juan Mariri eta opari bat egin genion gure buruari eta denoi. Kaso honetan, bere olerkiak ahots abesti bilakatuta. Eta zer da Juan Mari, borrotx? Nor da Juan Mari? Esaten, Juan Mari idazlea badakigun orden, liburuak hor daude. Baina, aipatu dugun idazle bihurri, aur, zirikatzaile horren atzian, nor da Juan Mari. Eta hori jo genuen, Maide Irigoyenen gana, Aren Iloban gana, txiki-txikitatik, pintxo, zenez, bataiatu zuna hori osaba, eta galdetu genean, Maide, nor da Juan Mari Irigoyen? Bretañan zehar, albaolarekin, misio batean, eta ditu genean telefonoz, eta zehar, Maide, egin behar dugu hori, eta zer pentsatu zen. Ia Bretañan harrapatu nindun, eta hasiera batean esan nun, egia esan apuro handi hartu nun, eta pentsatu nun, nola nik ze idatziko dut edo ze esango dut, ez? Izen ikusten dut, diskan parte hartzen duen jendea, maila handiko profesionala diala, eta nik apadion eta nizto esan bilakuet hemen, eta... Eta zuere maila handikoa esan. Eta, pixkategia esan hasieran apuro handia pasan nun, baina, gero esan nun, gehi pentsatu gabe pixkat idatzi nun, eta inuntzeako bagen eukan. Han Bretañan denbora handirik ez genuen, egia esan, gehiagik pentsatzeko, eta, pixkat atera zitzaidana, eta, egia esan, hoxe atera zitzaidan osaba, eta... Egia esan, Xabi Zabalak egin zuen musika epiko hori entzutena diskoari bukaera emateko. Eta hasiera batean musika hori biluzi zegoen. Eta pentsatu genuen zerbait idaztea horren gainean. Eta zuri eskatu genizuen hori, eta gero eskatu genizuen ere ahotsa batean. Hasiera batean esan ziaten haur baten ahotsa kinpungo zala, eta pixka bat haur baten ikuspegitik nahi zuten, eta Maidera operatuen. Eta orduan izan zen Bretañatik bueltatu, eta astelenean bertan garaten izan nintzen, eta han grabatu, eta gero bideoa, eta pixkategia esan izan da
Pairazoa geha eta pixkat eskaliak ebai. Eta bihurriak orduan zuekin, zu jakin gabe nola txorraren bila jolasak. Eta zean pistak eta zeak eta jonbiak deskubritzen. Dena batean, dena batean esan ezkeo, nola apuratuko zeinan Eta bueno, egia da gero, eskerrak eman behar dizkizuet, egia esan oso esperientzi polita izan da. Asko disfrutatu eta bueno, osabakine elkarrekin egoteko ere aukera eskaini dit, eta bueno, egia esan, nik uste dut oso goxua. Momentu polita pasa ditugula, eta bueno, eskerrik asko zuri, zere zu oso guztara konpara zuekin. Eskerrik asko. Zata placer bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, nik esan nahi nuke motzean, hogei urte ingo auki, ez, haintu bidala babesten eta jasotzen paiazoak ekarri dizkiguten artista guztiak, fundamulistak, titiriteroak, bertsolariak, poetak, kantariak, umeak, milaka persona. Suitzaileak. Abogatuak, kantatzen, medikua, dena. Elemento soziala. Elkarte guztiak, biziaren aurren zean aspanoma guzti hauek, besteak zeak etorrezianak fibrosis kistikoa zera besteak. Izan ditugu, hau esartzen dian dio guztietan, guk azkenean jasoten ditugu eta gusto handiz esaten dituguan garaten Xabik ametsi musika jartzen badin badie, guk pixkat gauzatu egiten dugu musika hori eta egiten dugu diskan bihurtu mundu guztiak eta Euskal Herriko aurrek batez ere musika hori bere eskuetan ari izan dezaten, ez? Diskoa, diseinatzerakoa, eta beak arduratu da, hortaz eta guzti dugu. Bueno, bere lana, koordinazioa lana bestik ez da izan. Hasieratik hurbildu zianean, kuadria, aitak argi eukizun, egingo zela, batetik, aspaldiko lagunak ditugulako, bere ekimene bideon bat egina da benik ere. Eta bestetik, Juan Mari ere aspaldiko laguna dulako, eta hori bat zaleko testu egidea jartzen. Batzutan ikutzen zaigu, pintore batek edo, ez dakit, ilustratzerakoan, azkenean oso bezala da, ohituta zauden margotzen eta ez da da, erronka da beti. Azkenean, era batean edo bestean, heldu zaio testuari. Kasu honetan, lantzeko era batzuten izan da, hitz konkretuei eutxita horri tiraka ilustrazio lan hori egin da, eta beste batzutan, era poetikoago batean. Oso ondo elkartzen direla. Eta, batez ere, Josemarik esan duen bezala, guregatik ere eskertu, oso eskuzabalik izan dira, usteko, libreki usteko garaian, ez? Egia da, Juan Mariren idazkera oso piktorikoa gara ere. Baita, begiak itxi eta berehala datorkizula argazkia edo magazki bat edo irudi bat bere hitzak entzun da, edo irakurritak. Egia da, razoitu. Piktorikoa. Eta koloretsua. Eta, Eskerrik asko, Joan.